hogeita amabos urte luzez, gehien dutenen mesedetan jardun duen EAJaren gobernuarekin amaitzeko ordua dela uste dugu, eta Bilbotarron beharren araberako hiria eraikitzen hasteko momentua. Eta noski esan bezala hori duela urte bete esaten genuen, baina gaur berretzi baino ezin gara egin. Gaur azken urte honen lanaren emaitza mahaigaineratuko dugu. Justo hace un año iniciamos el proceso participativo de la elaboración, primero del diagnóstico y luego del programa que traemos hoy. Programa que lo que busca es el cambio, que creemos que ninguno de los que estamos aquí cuestionamos, que en Bilbo es más necesario que nunca. Eso era lo que poníamos sobre la mesa hace un año, nos reafirmamos en ese elemento, y es que todos y todas sabemos que el PNV en Bilbao ha construido una ciudad de dos velocidades, tanto en lo urbanístico como en lo social. La brecha que existe entre el centro y los barrios, lejos de disminuir, está aumentando en los últimos años, y es precisamente con lo que queremos acabar, ¿no? Egia da, gu ziur gaude, egoera honetaz kontziente den gehiengo gero eta handiago bat mobilizatzen ari dela Bilbon bertan, behetik gora lan egin nahi dugunok auzoetatik hiriaren erdigunera eta aldrebez, eta batez ere herritarron behar izanak lehenetsi egingo dituen eguneroko lan baten bitartez EAJ, PP eta PSE osatzen duten blokea boteretik kenduko edo kentzea lortuko duena, ez? Hori da Euskal Herria Bildu. Horretan lanean daramatzagu ez bakarrik azkeneko urtea, baizik eta azkeneko lau urteak, eta urrengo lau urteko programa zein izango den osatzeko eta gure lehentasunak zeintzuk izango diren zehazteko, horretarako planteatu dugu gaurko ariketa hau. Esan beharrik ez dago, eta hemen mahaigaineratu ditugun proposamen guztiak ikusita argi dagoela lan mardula dugula aurretik, prest gaude gainera lan hori aurrera ateratzeko, jakin dezazuela zuekin kontatzen dugula lan hori aurrera ateratzeko. Pentsatuta gaude gehiengo garrantzitsu bat garela naskatuta gaudenak, lehen esan dudan bezala EAJaren ereduarekin, eta benetan pertsonak lehenetsiko dituen hiri baten aldeko apustua egin nahi dugun sektore guzti hori bildu eta aktibatu behar dugula uste dugu. Konbentzituta gaudena da Euskal Herria Bildu dela bakarra Bilboko udaletzean aldaketa bat eragin eta sustatu dezakeena. Gora Bilbo gorri, berde eta morea.